sartu jutin basen afagoa eta Siberuan euskarazko irakaskuntza garatu eta eratu dadin mobilizatu behar dugu. Karrikan ikastetxeetan oiu bakar bat entzutadin, euskaraz bizi eta ikasi. Gora euskalegi euskalduna! Gure azterketak ezin ditugolako euskaraz pasa, dan basoa eta brebeta ezin ditugolako euskaraz pasa. Goi mailako ikasketetan ere ezin ditugolako euskaraz egin. Eta hainbat gauza... Pilotak bota dituzue Frantziako estatuaren teilatura? Hori zen mezua? Bai, hori zen piloten bajenean eman dugu mezu tipi bat. Eta bota ditugu txat behar, simbolo bat. Zergatik importantea da zuentzat euskaraz ikastea? Tipitako ez izkuntza da eta zinego beste adbiaz dutzen ditugu espanolaz eginen ikasketak ez du ez du zentzurik, ordan ustez leheri importantea da gure izkuntzan pasatzea azterketak eta zinez importantea da.